Kaixo eta ongietorriak saio berri batera gaur maiatzak 30 osteguna elkarrizketa bakarra izango dugu. Aurten Euskal Abenturaren 5. edizioa ospatuko da eta atarratzetik abiatuko da uztailaren 1 eta getxon bukatuko da uztailaren 31. Eta honen inguruan hitz egiteko Euskal Abenturaren koordinatzailea den Irune dela Mazarekin egongo gara. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1928an, Hego Euskal Herriko elizetan predikuak euskaraz egitea debekatu zuen Espainiako gobernadore militarrak. Urte batzuk geroago, 1969an, bere bortxatzailearekin ezkontzeari uko egin zion biolaren kasuak Italia astindu zuen. Egun berean, baina 1977an, Francisco Javier Núñez matematika irakaslea hil zen Espainiako polizien torturen ondorioz. Eta bukatzeko 1985an Donostiako Aitor ikastola metrailatu zuten gauez. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean, alde batetik, Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8etan Bidaide taldearen kontzertua egongo da. Kantu eta hitza musika zikloko osteguneko hitzorduan Bidaide taldearen txanda izango da. Arratsaldeko 8etan hasiko da kontzertua O plazan eta sarrera doakoa izango da. Euria eginez gero erraldoien txokoan izango da emanaldia. Beste alde batetik, Flop Kultura bideo-podcastak laban eta publikoarekin eginen du denboraldiko azken saioa. Euskal Herria Irratiak ekoizturiko Flop Kultura podcasta Iruñeko Laba elkartean eginen dute maiatzaren 30ean, arratsaldeko 7etan hasita eta publikoarekin. Gonbidapenak 6etatik aurrera banatuko dituzte, Laban bertan, amaitu arte. Luxuzko 2 gonbidatu izanen dituzte, Peio Reparaz eta Eusko Printzes. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, UPNek ez du PPren aldeko botorik eskatu irailaren 9 eta afiliatuei aukeratzeko askatasuna eman die. Ibarrolak Bartzinaren formula eman du eta printzipioekin eta balioekin bozkatzeko deia egin du. Presidente erregionalistak gogorarazi du Europako hauteskundeetan ematen dituzten botoak maileguan ematen direla. Argazki nagusian, Laso eta Altuna atzo Bilbon egindako pilota aukeraketan. Titularrean, pultsua finalaren aurretik. Hautaturiko pilotek polemika sortu dute. Beheko argazkian ikasleek beren asmamena erakutsi dute reziklon lehiaketan. Ezkerreko berrietan, alde batetik, 20 emaile nafarrek 58 transplante posible egin dituzte aurten. Beste alde batetik, osasun sailak terapia generiko batekin finantziatuko du erretzeari uzteak. Eskuineko berrietan, batetik, palak birziklatzeak 180 lanpostu sortuko ditu Irunberrin eta Faltsesen. Bestetik, Amnistia Internazionalak 1153 esekutatu ditu munduan 2023an. Jarraian, adingabeak hartzeko zentro berri batek Belosoko zaharturazioa arinduko du. Ondoren, Castillejok 2026 arte berritu du eta promesak 8 urtez entrenatzera iritsiko litzateke. Gainera, Nafarroko 3 atleta lehiatu daitezke Europako txapelketan. Bukatzeko, 2 arratsalde Roka Reirentzat, Zezenaren azokan eta Pablo Hermosoren agurra. Diario de Navarraren titular nagusian, Pedro Sánchezek ez du oraindik azalpenik eman Kongresuan bere emaztearen akusazioari buruz. Madrilgo auzitegiak delitu zantzuak ikusi ditu Begoña Gomezen ekintzetan. Epaileak enpresari bati egindako gomendio gutunak ikertzea bermatzen du. Argazki nagusian, Iruñeko Oberenako igerilekuko uraren analisia.
larunbat honetan udako denboraldia irekiko dutenetako bat. Titularrean, igerilekuak berehala irekiko dira. Iruñeko batzuen, Azkoiengo, Zintruenigoko eta Tuterako denboraldia larunbatean hasiko da. Eskuineko berrietan, alde batetik, UPNek boto askatasuna eman du Europako hauteskundeei begira. Beste alde batetik, Iruña eta Zaragoza lotzen dituen tren berriarekiko desilusioa. Jarraian, toki eta segurtasun falta Iruñeko adingabeen zentroetan. Goiko berrietan, batetik zezenetako abonuak eta sarrerak 2% igo dira. Bestetik, Roka Reiren bi arratsalde eta Hermosoren agurra. Bukatzeko, Laso eta Altuna finalerako prest. Gara egunkariaren titular nagusian, abiadurak handiko trenaren obrek Gipuzkoan alternatibak bilatzera behartzen dute. Foru Aldundia Beasain eta Tolosa edo Beasain eta Donostia arteko autobus zerbitzuak indartzea aztertzen ari dira. HTaren obrek herrialdeko aldiriko trenbide sarean sortu dituzten arazoen aurrean. Ezkerreko argazkian Laso eta Altuna, atzo Bilbon. Titularrean, Altunak lehen ikusi gabeko pilotak aurkitu ditu saskian Lasoren aurkako finalerako. Eskuineko argazkian Robe Iniesta dugu. Honen hitzetan, arteak mundua aldatzeko ahalmen hori du. Erdiko berrietan, batetik, Lauren Perpigna Ibanen kronika dugu. Jordania, Palestinarren amorru oihua. Bestetik, ANCek gehiengo absolutuari eutsiko diola espero du Ramafosak. Goiko berrian, Jane Lizarren ustetan eskuinak ez du ezer ere egin nahi krisi klimatikoaren aurka. Berriaren argazki nagusian, Algortako mugimendu feministak deituta elkarretaratzea egin zuten atzo Malakate parkean. Titularrean, mugimendu feministak ohartarazi du Getxon salatutako abusuak ez direla kasu bakanak. Protesta jendetsua egin dute Europa eskolako ikasle batzuen aurkako sexu erasoak arbuiatzeko. Salaketa jarri duten gurasoen arabera, ikastetxeak berandu erantzun du. Goiko berrian, Francesco Pascualen 5. arima eleberria aurkeztu du Unai Elorriagak. Beheko argazkian, Peio Reparaz dugu. Honen hitzetan, Zetakek sekula izan duen erronkarik handiena da mitoaroa. Beheko beste berrietan, alde batetik, Gasteizko udaltzainen burua kargutik kentzeko agindu du EAeko auzitegi nagusiak. Beste alde batetik, materiala prest buruz buruko klasikoa jokatzeko. Jarraian, Urgua terrorista izendatzeko prozedura hasi du Israelgo parlamentuak. Bukatzeko, Parisko auzitegi judizialak ontzat jo du Lab enpresa txipietako bozetara aurkeztea. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, 127 gaztek hartuko dute parte aurtenko Euskal Abenturan. Uztailaren 1-tik 31-ra 16 eta 17 urteko 127 gaztek Euskal Herrian barna ibiliko dira Euskal Abenturaren 5. edizioan. Aurten, Atarratzetik abiatu eta 7 lurraldeak zeharkatu ondoren Getxon amaituko da. Nafarroa garaiko 24 gaztetxo hautatuak izan dira espedizioan parte hartzeko. Iruñera uztailaren 8an iritsiko dira. Eskuineko berrietan, alde batetik, Pilota Legends Cup torneoa eginen dute Labriten ekainaren 7 eta 8an. 4 bikoteetan banatuta daude 8 pilotarik jokatuko dute Labrit pilotalekuan. Oinatz Bengoetxea, Mikel Goñi, Alduntzin, Tintin 3, Xala, Pascual, Galartza eta Berroiz. 20 txapel lortu dituzten pilotariak dira. Egun, erretiratuta dauden profesionalak. Inoiz ez da horrelako ekitaldirik programatu eta El Txoko de Idoate, CM eta Fly Actions arduratu dira antolakuntzaz. Beste alde batetik, Sorgin ehizari buruzko 3. topaketa feminista antolatu du Katakrakek. Erdi Aroan, Sorgin ehizak Iruñean utzitako arrastoak bisitatuko dituzte eta emakumeen aurkako bortizkeria izango dute ardatz. Topaketa larunbatean goizeko 10etan abiatuko da Katakraken. Hizlarien artean Silvia Federizi eta Yolanda Pibidal izanen dira. Ezinbestekoa da izan
ezinbestekoa da izena ematea jardueretan parte hartzeko. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, fronte baten eraginez, zerua estalita egongo da eta euri pixka bat egingo du, batez ere ipar partean. Goizeko lehen orduetatik aurrera giro motela izango dugu, eta egun osoan udazken itxura hartuko du. Euria gehien bat goizean eta eguerdi inguruan espero dugu. Arratsaldean bustitzeko probabilitatea txikiagoa izango da. Euria ipar isurialdean egingo du gehien bat, eta Araba hegoaldean eta Nafarroa erdi eta hegoaldean litekeena da egunak ateri eustea. Temperatura maksimoak jaitsi eta 18-19 gradu artekoak izango dira. Araba eta Nafarroa hegoaldean 20 gradutik gorakoak izan daitezke. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, tartekan bizi. Ostiralean ere iparraldean hodei gehiago izango ditugu hegoaldean baino. Hegoaldean hodeiekin batera ostarte politak irekiko dira eta ez du euririk egingo. Dena den, iparraldeko ipar-mendebaldeko haizea zakar ibiliko da tarteka. Kantauri isurialdean zerua lainotuago egongo da eta noizbehinka euri pixka bat egin dezake, batez ere ipar ekialdean. Temperatura maksimoak ez dira askorik aldatuko eta minimoak freskoagoak izango dira. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Irune de la Mazarekin gaude Euskal Abentura espedizioaren koordinatzailea. Kaixo, zer moduz? Kaixo. Bueno, aurtengo Euskal Abentura espedizioa aurkeztera zatoz, ezta? Baina, bueno... Bai, hori da. Ai, barkatu. Esan. Lasai. Esan. Bai, hori da, martxan gaudela ja 2024ko espedizioarekin. Uztailaren batean abiatuko dena Atarratzetik, Zuberoatik, eta 31an bukatuko duguna Getxon, Bizkaian. Eta horrekin prestaketa guztiekin gabiltza ja gauzak azken ukituak ematen eta gauzak izten, eta prest eta gogotsu. Eta aurtengoarekin hasi baino lehen, azal dezakezu zer den Euskal Abentura espedizio hau? Bai, Euskal Abentura da hilabete batez Euskal Herria oin zeharkatzen duen espedizio bat. Parte hartzaileak 15-16, 17 urteko gazteak dira, Euskal Herriko provintzia guztietakoak, eta diasporatik ere beti izaten dugu parte hartzaileren bat. Aurten hain zuzen Kuzkotik dator, Perutik dator gazte bat. Eta, normalean hilabete osoan zehar egiten duguna da, egun batetik bestera, herri batetik bestera joateko ibilbideak edo etapak deitzen diegunak guk. Eta gero arratsalderako daukagu hilabete osoko programazio bat eta egitura bate antolatuta. Eta bertan gazteekin gai ezberdinak jorratzen ditugu, gazteentzako erakargarriak izan daitezkeen gaiak. Eta horretarako, bai bertan espedizioan gauden lantaldekoek lantzen ditugu edo antolatzen ditugu dinamika horiek, eta aldi berean ere, gai horietan erreferenteak diren adituak ere gonbidatzen ditugu espediziora, gazteekin beste lanketa mota batzuk egiteko, eta haien esperientziatik gauzak jorratzeko, ez? Eta horrela ibiltzen gara, hilabete osoa. Eta espedizioaren helburu nagusiena da, parte hartzen duten gazte hauen hizkuntza ohituretan eragitean, ez? Adibidez euskararen erabilera horretan eragitea. Eta noiztik egiten da eta nola erabaki zenuten honekin hastea? Lehenengoko espedizioa 2018an egin zen, 2018ko uztailean, eta nire naiz sortzaileetako bat, baina bai gaur egun elkarte espedizioaren atzean izen bera daukan elkartea dago, Euskal Abentura elkartea, eta bertan bolondrez moduan badaude elkartekideak itzen diegunak guk, euren ogibideaz aparte, modu bolondrezean proiektua bultzatzen dabiltzanak,
Eta, bueno, hauek elkartu ziren Boizeko jaialdian, eta, bueno, Euskal Herritarrak izanik, kezka berdinetik abiatzen ziren, ez? Gero eta jende gehiagok daki euskera, ez? Baina erabilera ez doa euskunde berdinean, ez? Orduan, hortik hasi ziren, zelan eragin, ez? Edo zelan antolatu modu batean, edo zelan lagundu, ez? Kasu honetan hizkuntza. Eta bertan dauden batzuk parte hartzaileak izan ziren bere momentuak ruta ketzalean, Latinoamerikan egiten zen espedizio bat. Eta, hortik abiatuta eta ideia honekin, zuten, egin behar dugu hau, baina Euskal Herrian, ez? Hasieran ideia zoro bat zena, ez? Esaten zuten, ez? Zelan joango gara, hilabete batez, ia 120 gazterekin, oinez, zan gauza bat, orain arte, hori antolatzeak sekarren lan guztia, zan apur bat, ideia zoro bat, ez? Baina, 2018an lehenengokoa egin zan, oso ondo joan zan, eta ordutik ona, udara dugu espedizio bat. Beraz, helburuetako bat, edo nagusia, izango zen euskararen erabilera sustatzea, ez? Bai, hori da, gure proiektuaren erronka eta ardatza hori da, ez? Euskara kasu honetan, eta lehen esan dudan bezala, parte hartzen duten gazte horien erabileran eragitea, ez? Espedizioan batu egiten dira, hizkuntza ohitura ezberdineko gazte asko, kasu honetan, aurten 127, ez? Orduan bakoitza dator bere ingurutik, bere herritik, bere errealitatetik, eta gauza guzti horiek eta faktore guztiak kontuan hartuta, batzuentzako izango da ikustea badagoela euskeraz bizitzeko, ez? Edo arnasgune bat sortu euskara abenturan, eurentzako agian euren errealitatean edo egunerokotasunean bizi ezin dutena. Beste batzuentzako izango da, 24 orduz euskeraz bizi direnentzako izango da beste errealitate batzuk ezagutza baita ere, ez? Esatea, ni euskeraz bizi nahi 24 orduz, baina nire albokoak ezin du hori, naiz eta euskeraz jakin, inguruak ez dio hori ahalbidetzen, ez? Orduan, gauza ikasketa oso ezberdinak daude, nongoazaren arabera, ez? Edo herriaren arabera, edo zure hizkuntzaren ohituren arabera, edo familiarekin hitz egiten dut baina lagunekin ez, edo kontrara, edo, oso errealitatean hitza daude. Orduan, ikasketa oso ezberdinak dira pertsona bakoitzarentzako, ez? Eta gero ere euskalki ezberdinak ezagutzeko aukera izango da, ezta? Bai, hori izaten da adierazgarriena, ez? Batzuentzako, batzuk euskalkiri gabe goaz, ez? Batueraz hitz egiten dugu, beste batzuk euskalkiarekin doaz, horre ere lanketa nahiko potentea egiten da, ez? Badagolako hor pentsamendu bat, ez? Euskalkirik ez badaukazu, ez zarela hain euskalduna, ez? Edo ez dakizula euskaraz hain ondo hitz egiten, ez? Edo ez dala hain polita, edo lotza ematen dit, ez? Euskalkia daukadalako batzuetan, eta besteok ez dute ulertzen, edo kontrara, edo ez daukat euskalkirik, orduan nire euskara ez da hain polita, ez? Edo ez da hain aberasgarria. Orduan gauza guzti horiek hilabete batean landu egiten dira, konfiantza ere asko lantzen da hizkuntzarekiko, ez? Nik badakit eskolan ikasten duelako, baina gero ez naiz ausartzen erabiltzera, lotza ematen didalako, edo aditzak ez dakizkidalako ondo erabiltzen, edo, gauza asko ateratzen dira hor. Orduan, nahiko hilabete potente izaten da zentzu horretan, eta guk beti esaten diegu. Kontua da, guk ez diegu mailarik eskatzen gazteei. Kontua da, hitz egitea eta erabiltzea. Erabilera horrekin konfiantza bat hartzen da, eta konfiantza horrekin erosotasun bat, eta horrek egiten du gero, igual espediziotik kanpo ere, beste eremu batzuetan usartzea, ez? Lehenengo hitza euskaraz egitera, edo, hori ere landu egiten dugu. Eta espedizio honek bilakaera bat jasan du sortu zenetik aurtengo espediziora arte? Formatua bere horretan oinarrian ez. Azkenean, espedizio bat jarraitzen du izaten, hilabete batekoa, bai aldaketak izan dituela kopuruan adibidez, lehenengo urtean 110 gazte, orain 127, holan esan da kopuruan ez dago hainbeste aldaketarik, baina guretzako egia da, herriaren arabera herri bakoitzak asko egitura bat dauka, eta horrek batzuetan mugatzen digu, ez? Pertsona bat edo bi gehiago sartzeak batzuetan, bi edo hiru dutza daudenean, hori gero guk nabaritzen dugu, ez? Orduan,
Hor elkartea beti saiatu izan da apur bat handitzen taldea eta kopuru hori, ikusten dugulako izen ematean ere hori ere aldaketa bat somatu da, gero eta gazte gehiago ematen dute izena, orduan azkenean iaia aurten adibidez, 260 eman zuten izena, iaia beste espedizio bat osorik kanpoan geratzen zaigu. Orduan, hor ere aldaketa ari gara somatzen, ez? Lantaldean baita ere, hasieran ez ezagunak ginen danak, eta orain egia da parte hartu izan duten gazteek saltoa edo nahi dute, ez? Lantaldean parte hartu, lan eskaintzetarako izen ematea ere brutala da, ez? Jende askok kurrikulum asko jasotzen ditugu. Orduan, lana gerotan handiagoa da, ez? Uste dugu ahokoak asko egiten duela, eta hori nabaritzen ari gara, ez? Eta gero Ipar Euskal Herriko gazteekiko ere aldaketa nabaritu dugu, ez? Ipar Euskal Herrian beste data potente batzu daude uztaila hasieran ere, orduan basoa pasatu behar dute, beste batzuk brebeta pasatzen dute, Euskal Herria zuzenean festivala ere bertan dago, orduan horrek batzuetan gazteak erakartzea zailagoa egiten zaigu, eta adibidez aurten 18 gazte ditugu Ipar Euskal Herrikoak guretzako kristoneko zifra dela, eta uste dugu Ipar Euskal Herrian ere ari garela apur bat gure lekua ere egiten, ez? Eta horrela gabiltza. Aipatu zu gazte asko aurten geratu direla kanpoan. Nola iristen zarete gaztei eta nola egiten duzue gero hautaketa? Beitu, gu ibiltzen gara, abendutik aurrera sustapen kanpaina bat abiatzen dugu. Gure sare sozialetaz gain, aurreko urteetan parte hartutako gaztei bidaltzen zaie hurrengo edizioko informazio guztia, orduan eurak asko laguntzen digute euren inguruan zabaltzen, eta gero baita ere euren ikastetxeetan aurkezpenak egiten, ez? Hurrengo edizioa aurkezteko eta jende animatzeko parte hartzera. Horrekin batera, gero gu elkartetik, ibiltzen gara bai Hego Euskal Herrian ikastetxe, aurkezpenak egiten edizio berriari buruz eta proiektuari buruz batzuetan, leku batzuetan oraindik proiektua ezagutzen ez dutelako. Ipar Euskal Herrian beste kide bat dago berdina egiten, sustapena egiten. Eta horrela ibiltzen gara otsailera arte. Abendutik otsailera arte gutxi gora bera, gure helburua da proiektu ahalik eta gehien zabaltzea. Hedabide askorekin ere harremanetan gaude, eta egia da asko babesten dutela proiektua, eta orduan horrek ere zabalkundea ematen diola. Eta gero, gazteek parte hartzeko aurkeztu behar dute proiektu bat, izen ematearekin batera. Proiektu hori guk 3 gai ematen dizkiegu urtero aukeran, eurek bat aukeratu behar dute, eta proiektua sortzen dute. Proiektu guztia jasotzen ditugu eta Eusko Ikaskuntzako kideek zuzendu edo baloratu egite dituzte. Orduan gero, proiektuaren balorazioa generoaren arabera, probintzia jatorren arabera ere, probintzia bakoitzak plaza kopuru bat esleituta daukalako, biztanleria kopuruaren araberakoa. Orduan hori ere beste faktore bat da, beste baldintza bat da, eta gero motivazio bideo bat ere bidaltzen dute, eta hori ere beste faktore bat da baloratu egiten dena. Orduan, nasketa horren barruan, aurten 125ko zerrenda hori atera dugu. Eta proiektua zeren inguruan izan behar da edo gaia librea da? Ez, guk adibidez aurten urtero aldatzen ditugu gaiak, eta aurten gaiak izan dira euskara batu eta euskalkiak, apur bat, lehen komentatzen genuen guzti hori jorratzeko aukera dago hor, ez? Emakumeak eta kirola, gai hau atera zen asko parte hartzaileetatik, espedizioan zehar asko hitz egin genuen gai bat izan zelako, eta gazteek eurak proposatu zutelako, ez? Zergatik ez diezu hurrengokoi gai hau jartzen ia zer den ateratzen dena hemen, ez? Eta horri ere, eta gero utopia, ez? Bizitza utopiko bat, edo eurentzako utopia zer dan, edo etorkizuna zelan irudikatzen duten, ez? 3 gai horiek eman dizkiegu aukeran, eta gero eurek aukeratzen dute, gehien gustatzen zaiena edo nahi dutena. Eta gero, hautatzen dituzuen gazteak beka moduko bat izango balute bezala da, ez? Ez dute berez ezer ordaintzen. Bai, guk eskaintzen duguna da proiektu baten truke Euskaraventurako esperientzia, ez? Bai eskatzen diguna da plaza ziurtatzeko izena ematen dutenean hautatuak izan baldin badira berme bat,
€180 berme bat eskatzen diegu, eta gero familiak nahi izatekotan itzultzeko eskatu dezakena. Beraz, doainik bizitzen den esperientzia bat da bai. Eta, aurtengo edizioan berrikuntzarik dagode? Orain gabiltza programazio guztiarekin, bai adibidez ibilbidean herri berriak normalean urtero saiatu egiten gara, guretzako saiena ibilbidea da, eta azpiegiturak dira, beraz urtero saiatzen gara aldaketa txoren bat egiten, eta hor baitugu, hasiera bera, atarratzen orain arte espedizioa beti Maulen hasi da, eta aurten atarratzen hasiko gara Zuberoan beste etapa bat gehitu dugu. Gero Aulesti Bizkaia ere, orain arte espedizioa bertatik ez da pasatu eta bertara goaz. Izarratik ere Gasteizetik ez gara inoiz pasatu eta aurten bertan egongo gara baita ere. Bai da hor leku txiki batzuk gehitu ditugunak aurten ibilbidean. Eta gero gure programazioan hor ezin dut asko esan, oraindik ez didate usten asko kontatzen, baina, izango ditugu beti gurekin ibili izan diren gonbidatuak, bai Asiz Kurmeta, bai Kike Amonarriz, gero sorpresa asko baita ere, orduan horiek momentuz ezin ditut kontatu, baina, beti daude gauza berriak, urtero saiatzen gara gai berriak lantzen eta referente berriak edo bintzatu orain arte etorri ez direnak gonbidatzen. Eta gazteak han norekin daude? Osa nahi dut monitore batzuekin, gero han medikuak dauden edo... Bai, 127ko talde potente horrekin beste 30 pertsonako lantalde bat goaz. Hor, guk begiralei serpak egiten diegu, hor serpa taldea dago. Serpak mugitzen, eta lantaldea mugitzen dituen serpa buruak baita ere. Osasun lantalde bat ere badago, medikuak eta erizainak gurekin daude espedizioan zehar. Komunikazio lantalde bat baita ere, badaukagu orain ja lanean ari den Aizea komunikazio arduraduna, argazkilaria, bideogiloak ere berarekin elkarlanean daude, espedizio guztia dokumentatzen daude. Gidari eta material arduradunak baita ere, gure garraioak, tapetan paralelo joateko furgonetak, gure motxila guztiak, gure materiala garraiatzen dutenak eta horren ardura daukatenak. Hizkuntza arduradun bat baita ere, irati dabil ikerketa, euskara entura ikerketa baten barruan murgilduta dago, eta horrekin ari da bera. Eta gero, nire kasuan koordinazioan noa, eta horre espedizioan gaude guztiok elkarrekin, ez? Guztira, hori, ia 160 pertsona gaude. Eta espedizioan, nolakoa da hango egun bat? Goizean etapa bat egiten duzu, ez da? Baina gero ere eduki batzuk lantzen dira, edo ez? Bai, normalean guk egiten duguna da, goizean erabiltzen ditugu goizeko orduak etapak egiteko, herri batetik bestera joateko, tokatzen zaigun urrengo herrira joateko. Normalean eguerdirako instalatuta goten garaia urrengo gure helmuga egun horretako herrian. Eta arratsalderako beti izaten dugu prestatuta, lehen esan dudan bezala, egitarau bat, ez? Hilabete osokoa daukaguna, egunero, edo dinamika jolas bat egiten dugu, edo baten bat lehen esan dituan adituren bat dator gairen bat lantzeko gazteekin. Lantzen esaten dugunean beti izaten dugu modu praktikoan eta ludikoan dela, ez da ikastetxean lanketa bat egitea bezala, beti izaten da edo jolas baten bitartez, edo, olakoak saiatzen gara erakargarri egiten, gauza batzuk erakargarri egin daitezke beste batzuk, gaiaren arabera ere. Eta gero normalean izaten dira dutxak eta kontsulta, afaria, gaubela eta lotara. Eta aipatu zu lehen Euskal Herriko gazteaz aparte, diasporako gazte bat ere izango duzuela aurten. Zer suposatzen du honek zuentzako? Guretzako beti ezagutzea, kasu honetan ez, Perutik etorriko dan gazte batek euskararekiko daukan harremana, edo zelan bizi duen berak hizkuntza, ez? Ez bakarrik gazte parte hartzen duten gazteentzako, baizik eta bertan berarekin egongo garen guztiontzako, ez? Esperientzia hori ezagutzea eta bizitzea guretzako oso aberasgarria da, ez? Azkenean, gurekin egunerokotasunean Euskal Herrian ez dagoen pertsona bat da, berak beste errealitate bat, beste egunerokotasun bat bizi du, oso ezberdina,
eta hala ere, gure hizkuntza darama baita ere, berarekin, ez? Orduan, guzti hori ezagutzea guretzako oso aberasgarria da. Eurentzako ere beste urteetatik jakinda ez, eta beste urteetan parte hartu izan dutenek komentatuta ez, eurentzako ere oso aberasgarria da hemen Euskal Herrian bertan egotea ez, hilabete batez murgilduta hizkuntza bermatuko duen proiektu batean, ez? Orduan, hor konbo nahiko potentea egiten da, eta, guretzako uste gu kriston aukera dela, ez? Edozeinentzako eta eurentzako baita ere. Seguro oso aberasgarria dela. Eta, ja bukatzeko Irune, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait utzi dugun? Nik uste ez, bai igual komentatzea, hori lehen aipatu dudan ikerketan, Eusko Jaurlaritzarekin batera ikerketa baten murgilduta gaude, ikusteko ia benetan Euskal Abenturak eragina daukan parte hartzen duten gazteen hizkuntza ohitura horietan. Aurten izango da azkeneko ikerketa azkeneko urtea, edizioa, 2024ko espedizioa. Eta, urren urteari begira ikusiko ditugu ze datu ateratzen diren, zera ateratzen da 4 urteko ikerketa honen ostean, eta horren berri ere izango duzu eta izango dugu. Irune, mila esker gurekin hitz egitea etortzeagatik, eta ea ikusiko dugu datorren urtean ze datuak ateratzen ditugu. Bale, mila esker zuei. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.